Bestelako bideojokoak badauz. Adibidez, Minecraft ez dakite entzun duzuen, baina Minecraft da eraikitzea eta matematikoki eta nola eraikitzen duten bestelako erramintak eta lana bestak ematen dituzte, orduan. Eta gainera hor dauden da laukitzoak eta ikusi aldezakezu, eta neska eta mutila izan alzara, ez dauka konotazio sexistari eta matxistarik, edo adibidez, ni beti epaitzen diet Just Dance. Zene, eta batez ere ez hainbeste zen eta oso argiak diren zeigarren mailako ume batek esan zidan egi ja, baina gero zenbatatako abestiak kantatzen dituzte. Ego, egia da, zen, igual dantzan egin behar duten abestia ez da guztiz berdintasunean baldintzatzen, baina ala eta guztiz ere niretzako oso garrantzitsua dena da espazio mistoak eraikitzen dituela. Non, neskak eta mutilak modu eroso batean zetintzen direnak. Claro, zer gertatzen da, adibidez bideojokoetan eta bestelako espazioetan guztiz banatuta daude, ezta? Edo banaketa hori bilatzen dute. Orduan, niretzako oso bideojoko egokia da, zen eta espazio mistoak eraikitzen dituelako. Orain bai, haien erreferenteak, ezta? Oso lehen aipatu izan dugu. Oso txikitatik hasten direla youtuberrak ikusten, ja bosgarren mailan ia gehienok ikusi dute youtuber bat edo beste, Vegeta batez ere gehien ikusten dutena urte horiekin Vegeta da, tranquilegon ez zuten baduzu Vegeta, ez du, oza, bideojokoei buruz egiten dutena, baina hemen bai desberdintasun handia aurkitu egin dugu, eta enetan ere berriro ere gustatuko litzaidake enekoren hitzak hartzea, zen eta aurkitu izan duguna da, neskak, bueno, gauza asko ikusten dituztela. Edertasunarekin lotuta, modarekin lotuta, baina gero, adibidez, bestelako youtuberrak ikusten dituzte. Aldiz mutilek, non, zer ikusten dute batez ere? Zer uste duzue? Bideojokoak. Osea, haien youtuber, eta ez dakizu zenbat youtuber jarraitzen dituzten. Baina, youtuber gehiena bideojokoekin lotuta dauz. Orduan, haien identitateak oraindik ere hermetismoan ezartzen dira. Zer suposatzen du honek? Gero, aipatzen dituzunan, eta lehen aipatu duzun adibidea jo, neskena dena. Karo, eske mutila badirudi bakarri mutilen gauza nahi dituztela. Eta mutil batek kodigoak apurtzen baditu, ja, zer da? Hori da. Orduan, hermetismo hori lantzea oso garrantzitsua da mutilekin. Baina edo zein esparrutan, bai aur literaturan adibidez, aukera oso ona da esateko hau ez da nesken gauza. Ezta? Hau ez da, adibidez, edertasunarekin lotuta dauden youtuberrak zergaitik izan behar dira nesken gauzak. Ezta? Baina, klaro, haiek bertan jarduten dut eta bertan oso hermetikoak dira eta asko kostatzen zaigu hermetismo hori apurtzea. Eta gainera, haien identitateetako eta baita ere haien garapen emozionalerako, joe, bertan egotea eta hermetikoak izatea guztiz negatiboa da. Guztiz negatiboa.